Euskaraz egindako pelikularik ikusiena da Handia. 80.000 ikusletik gora hurbildu da zinema aretoetara, urriaren 20tik ona. Zein da efektu horren eragina, zeintzuk dira? Efektu masibo horren ezaugarri nagusiak gaur irudienean horren gaineko mahai ingurua egin dute. Maialen, 80.000 ikusleren langa pasadu Handia filmak, zergatik dute arrakasta film batzuek bai, euskarazko batzuk bai eta beste batzuek? Hori galdera hori oso zaila da, nik uste faktore askok eragiten dutela horretan. Kasu honetan, Handiaren kasuan izan daiteke, Donostiako zinemaldian estreinatu izana, bertan sariak jaso ditu eta horrek lehen momentutik nolabait pelikula hori kokatzen du denon arreta erakartzen du eta badakigu zer egin den, eta gero hortik aurrera pelikularen kalitateak berak azken batean ahozagokoak ere eragin handia izan du kasu honetan ikusleak zinemara erakartzeko, beraz, faktore askoren batuketa izan dela esan genezake. Horiek izan daitezke orduan arrazoi batzuk era masiboan guztiok zinemaretoetara joateko. Hori da, azken batean gaur egun badirudi arrakasta neurri batean horrela neurtzen degula, zenbat ikusle izan dituen pelikula horrek, eta esan dezakegu arrakasta mota hori horrela neurtu dela, eta kasu honetan era masiboan joan garela zinemara hori ikustera. Euskal ikusleok ze eskatzen diegu pelikula bati, ze exigitzen diegu pelikula bati erakargarria izan dadin guretzat? Hori ere zaila da, esatea horrela, azken batean bakoitzak badituelako bere irizpideak eta bere gustuak eta bere arrazoiak. Nik bai esango nuke adibidez historiak interesatzen zaizkigula eta atzean zerbait kontatzen duten gertaerak egon daitezela, ezta? Hala ere egin dira komediak eta egin dira bestelako generoetako lanak ere eta maila batean funtzionatu dute. Orduan orokortzea oso zaila iruditzen zait, baina bai historioak egon daitezela agian atzean, pelikulan atzean. Zifrak eta Handiaren atzetik dagoen zifra bun guzti honek badu zerikusirik, esan gura dut, zentzuzkoa da pelikularen kalitatea ikusita? Neri asko gustatu zitzaidan pelikula, nik zinemaldian ikusi nuen eta iruditzen zait kalitatea handiko pelikula dela, mamia badaukala istorio bat atzean, gainera erreala dena, eta oso ondo landuta dagoela, sekulako lan egin dutela teknikoki eta maila guztietan, ez da, orduan egia da gero puzten joaten direla ere bai, eta neurri batean agian zertxo bait puztu da, ez, hori beti gertatzen da, batez ere Euskal Herri mailan gure pelikulekin, baina badago, ez dakit, oinarria bada ona, orduan puztu da, baino fundamentu batekin, bai. Zigor, zergatik dute arrakasta euskarazko film batzuek bai eta beste batzuek ez? Ez da errex esaten zergatia jakingo bolute pentsatzet bestera batera egingo lituzketela batzuk, baina nik uste dut baita testuingurak asko egiten du, eta zeinek baitara egiten duen filmak edo zeinek ekoiztuta dagoen, nolabaiteko arrakasta berba izatea bideratu dezak, eta beste batzuk behar bada, oraindik ezagunak ez diranak, ez dute behar bada nolabaiteko iragarpenak bideratu edo iragarri ez dute hainbeste egin, eta horrek bideratu dezake. Batez ere nik uste dut da izena, zeinek egiten duen eta zein dagoen atzean. Dena dela, zuzendariaren izen horrek edo aktoren izen horrek ez du bermatzen gero pelikula kalitatezkoa izatea edo ez? Ez, baina nik uste baitaren nondikan mugitzen diran filmak baitare bideratzen dute, noski. Ez da berdina filma bat ekoiztea eta zinearetoara zuzenean jutea edo behar bada zinemalditik pasatzea adibidez, eta horrek ematen dion oihartzunak gero nabarmentzen da batez ere ikusle kopuruan behintzat. Orduan hori izan daiteke edo izan da Handiaren abiapuntua Donostiako zinemalditik pasatzea eta gainera sari hori lortu izana? Bai, izan liteke. Halere, sariarena noski azkenean prestigiozko zerbait da, ez? Baina lehengoan adibidez Loreak eketzun saririk jaso, baina izan zituen kritikak oso baikorrak izan ziren eta gero sari askotara baita ere izendatua izan zen, ez? Horregatik ez da hainbeste saria jasotzea egiten duela noski, bere dominak nolabait zirrara gehiago edo egiten du, ez? Oihartzun gehiago dago, baina batez ere zinemaldian ikustea, ez? Eta kritikariek oihartzun hori bideratzea, ez da hainbeste saria, baizik eta hitz egitea filma horri buruz. Eta Zigor Etxebestek ze iritzi dauka, suposatzen dut pelikula ikusi duzula,
eta baduzula iritzi propio bat edo onde guzu? Bai, nik gaina ez da bakarrik filma ikusi dudala, zuzendariak baita ere eta Moriartikoak ezagutzen ditut, eta orduan banekin pixka bat nola zijoan ekoizpena, nola izan zen filmatzea pixka bat, baita ere, eta orduan beste gertutasun batetik ikusten dezu hori, zitzaidan inoiz gertatu horrelakorik lagunek ez egitea filma bat, eta orduan iristen zeanean filmaraia, esan genezake beste era batera hurbiltzen zara, ez? Baina gero ja esan genezake beste begi objektibo batzuekin edo saiatzen zea ikusten, eta egia esan filma borobila iruditu zitzaidan, hasieratik bukaeraraino, gidoia oso ondo egituratua, eta batez ere nik esango dudana, izango da niri behintzat hunkigarria iruditu zitzaidan istorioa. Banekin pixka bat zeri buruzan, Altzoko handiari buruz azken finean badakigu bete txikitatik ez, nolabait mitifikatzen dugulako, baina oso ondo bideratute historia bat, eta naiz eta lokala izan unibertsala bihurtu dute, eta nik uste dut horrek asko egiten duela, niri behintzat pelikulak gustatzen. Zaurkituko duzu eta zure izena idatzita nire bularpeko. Iratxe, seguru Handia filmare ikusi duzulazuk, kontaidazu, ze iritzi daukazu propia zeuk film horren inguruan? Nire iritzia filmaren inguruan, ikusle bezalase, oso faktura tekniko ederra daukala, baita ere artistikoa esango nuke, eta horrelako aurrera pausu interesgarri bat eman duela euskal zinebagintzaren munduan. Eta boom hau, Handia filmaren inguruan sortu den booma guztiok zinemaretoetara pelikula ikustera 90.000 ikusletik gora, ez dakit, zeintzuk dira arrakasta horien arrazoi nagusiak edo? Batetik kritika onak jaso ditu, baita ere sariak, eta bestetik oso banaketa eta baita ere ez dakit publizitate kanpaina ona egin dutelako hasieratik, ezta? Eta gero bestaldetik horrelako kondairak Euskal Herrian oso gustokoak direlako baita ere, ezta? Horre faktore importantea izan daiteke. Zergatik dute arrakasta euskarazko pelikula batzuk bai eta beste batzuk ez? Batzuetan aurrekontuarekin lotua egon daiteke. Pelikula batzuk aurrekontu oso handiak izaten dute, beraien banaketa egiterakoan, baita ere aurretik ere produkzio aurrera eramateko, eta gerora baita ere publizitate kanpaina eder bat egiteko, ezta? Horrek markatzen du pelikula baten ibilbidea, nik esango nuke zeharo. Eta gero dator ahozahoko publizitatea, hau da ikusleek gure artean egiten duguna. Bai, hori importantea da. Sarri hori da gertatzen dena, ezta? Ikusle kopuru bati edo esparru konkretu batetako ikusle batzuei asko gustatu baldin bazaie, eta horiek nolabait edatzen edo oihartzuna ematen baldin badiote pelikula hori, gero horrek efektu bat sortzen du bestelako ikusleen artean, eta zinemara gerturatzea provokatzen du nolabait, ez? Baina gero gertatzen da baita ere, nik inguruan antzeman dut, bai, pelikula honek booma izan du guztiokoa zinemaretoetara, baina hainbesteko burbuja handitu da, gero akaso pelikula ikusi, eta ez gara gustora geratzen, edo espero genuena ez dugu ikusi. Bai, gerta daiteke ikusle batzuk, horrelako zuke aipatzen duzun dezepzio hori izatea edo kontrakoa, ez? Aldiz kontrakoa gertatzea, ezta? Baina sarritan egia da horrelako iritziak, bai prentsan, bai sare sozialetan, horrelako pelikularen aurrepentsamendu bat eratzia, ezta? Eta pentsamendu horrek bultzatzea zinera joatea eta gero zuk esaten duzuna gertatzia, ezta, bai. Eskerrik asko. Zuoi. Nola azten nahi dian entzuten diat. Indar guztiekin aleintzen hau gelditzen, baina ez diat lortzen.